Kaixo, irakurri arreta zenuntziatu hau. Gelditu bideo amune batean. Grafiko bat egingo zenuk, ezta? Eta grafiko hortatik ateratzen dituzun datuak antolatzeko taula bat erabil dezakezu. Ohiko estrategia da hau. Problema hau ebaztean, estrategia hau erabiltzen ikasiko dugu. Eskua ematen duten pertsonak hiru multzotan bereiztu beharko ditugu. Alde batetik eskina batetan daudenak, A eredukoak esango dugu, beste alde batetik alde batean bai, baina eskina batean ez daudenak, B eredukoak direla esango dugu, eta azkenik barruan daudenak, horiek C eredukoak izango dira. Eskina batean dagoenak hiru pertsonari emango zion eskuan. Orduan, A eskina batean dagoen bakoitzak hiru pertsonari emango dio eskua. B alde batean, baina eskina batean ez dagoena, honi, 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 eta honi eman aldio eskua. Berez, 5 pertsonari eman aldio eskua. Eta azkenik, C ereduko pertsonek, hau da, barrualdean daudenek, zenbati eman aldiot eskua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pertsonari eman aldiot eskua. Horrela zenbatuta, eskue emate bakoitza 2 aldiz zenbatu dugu. A pertsonak beri ematen diona eta bek ari ematen diona bakarra izan arren birritan zenbatu dugu. Hori dela eta azken emaitza zati bi egingo dugu. Zenbat pertsonak betetzen dute A baldintza, hau da, eskina batean egotea. 1, 2, 3 eta 4. 4 eskina daude, 4 pertsona dira. Eta B egoeran zenbat pertsona dago? Hemendik 8 kenbi 6, hemendik 10 kenbi 8. Beraz, 8 bider bi gehi 6 bider bi. Guztira 28 pertsona. Eta ze egoeran daudena zeintzu dira? Gainontzekoak. Eta zenbat dira gainontzekoak? Guztira zenbat pertsona dago? 8 bider 10, ezta? 8 bider 10 kantitate honi kendu behar dizkiegu 2 lerro hauetan daudenak, 2 aldiz 10, eta 2 zutabe hauetan daudenak, eskinakoak ezik, 2 aldiz 6. Beraz, barrualdean dagoen pertsona kopurua 58 da. 58 pertsona. Esku emate kopurua guztira zenbat esku emate dago? 4 pertsonak bakoitzak 3 pertsonari eman dio eskua, gehi 28 pertsonak bakoitzak 5 pertsonari eman dio eskua, gehi 58 pertsonak bakoitzak 8 pertsonari eman dio eskua. Eta esan bezala, kantitate hau zate bi egin behar dugu. Zergatik, esku emate kopurua birritan zenbatu dugulako. Emaitza 278 esku ematea egon dira. Ebazpen hau idatziz oso gutxi adirezita dago. Osatu beharko genuke, bai marrazkien bidez, bai taula ondo osatuz. Eta ebazpen prozesua esaldien bidez azaltzea guztiz
ondo argituta utziko zuen problema. Zure eskuetan uzten dut prozesuaren azalpen guztia.